Nik uste bertsolaritzan azken iraultza handia hori izan dela. Emakumearen sarrera eta horren guztiaren inguruan egin den lanketa. Igual entzulea ez da konturatzen, baina gaiak nola jartzen diren, rolak nola ezartzen diren, hor dana aurretik egindako azterketa handi badago, eta saiakera badago, bideratzeko, neutralidade bilatu, lehen zan, bikotea zerate, bueno, lehenengo finala, ez da? Bai, nire lehenengo finala belodromoan, 87an. Eta zure bertso mitikoa ere? Unai horri izan zen bertso hori, Extremadurako ama eta abuela, baina final horretan Unai Iturriagatani ofizioka. Zue biok bi neska zerate. Laguna zerate, baina konturatzen ari zarete behar bada laguna baino gehiago zeratela. Eta derrepente entzuten da milaka persona parrez lertzen. Milaka, Garoan zeuden 10.000 edo, jenderan hasten da komikoa baliz bezala hori. Eta nik lehenengo bertsoan bota nuen neska naiz, eta gustatzen zain neska, hori normala da ez da, zergaitik hasi zarete deno parrezka. Bota nuen. Eta gero hori zigortu egin zidaten bertso hori. Bai, gaitik atera nintzelako edo. Baina niretzat hain fuertea izan zen. Jende hori dana, parrez entzutea, segurazki bizitzan lehenengo aldiz entzun zutelako lesbiana maitasun bat bertsolaritzan, baina hortik gatoz. Eta hori 87an izan zen, ez da? Orain ja ez da markatzen generoa gaiak jartzen direnean, batez behintzate txapelketetan, ez da? Ez da esaten zenar emaztea zarete, ez zuk aukeratzen duzu. Bikotea zarete esaten da, ez da esaten zenar eta emazte. Eta holako lanketa handi badago hor atzean, eta nik uste dut bertsolaritza hortan aitzindaria dela, oso gizonezko mundu batetik gatoz. Ez bakarrik gizonezko, gauza gehiago ere, bai. Eta txapelketak esan dozuela. Txapelketetan badago lehia potente bat bertsolarien artean? Badaude pike esanoak? Edo dana da loreak eta maitasuna? Ez barre egin dut galdera formulatzeko eragatik. Aldatu garatuenoz. Galderak orain azten da nabasa. Nik oso konplizitatetik bizi izan dut, badakit ez ez da ideala eta inonez dira guztia loreak, baina oraingoz eskolartekoan bai bizi izan dut oso konplizitate handia eta holtzan egon albokoarekin eta kantatzea duanean aupa esan eta zure atzekoek txalo egin inor ez bezala eta hori egia esan ez dakit orain aldatzen ari den gauza bat den eskolartekoan edo hori delako ni esperientzia bakarra dinot, baina bai bizi izan dut oso laguntasunetik, zorionez. Ez dakit, suposatzen dut beti ez dela izango horrela, baina lehen etzen horrela. Pertsonalki Euskal Herriko finala iritsi eta Gipuzkoarrek elkarrekin bazkaltzen zuten eta Bizkaitarrek aparte. Bueno, baina pike hori nik uste ja... Ez zen sanoa. Ez da sanoa, baina bizitzeko esparru desberdinetan da hon. Bai, Pike bada. hori gero desagertu zen. Hori gero belaunaldi aldaketekin desagertuz joan zen. Eta arabatarrak nola ez ziren existitzen? Ez zuten bazkaltzen? Ez ziren sartut final horietara behintzat, baina nik uste bertsolaritza gero azpitik beti daude gauzatxoak, ez da? Ze azkenean puntuazioak dauden lekuan, Beti da. eta hurrengo fasera pasa edo ez jokoan dagoenean, beti norbaitek sentitzen du injustizi bat egon dela, edo publikoan ere bai, honek merezi zuen eta horrek ez. Hori jokoa dagoenean minimo bat beti dago. Baina gure artean nik uste dut lehiaren ezoiko kontzeptua dagola. Lehia dagoen beste jardueratan
ikusten dituzun gauzak ez dituzu ikusten gurean. Zuk ez duzu ikusten final batean irabazlea ospatzen saltoka eta galtzailea negarrez. Futbolean ikusten dezun bezala, o saskibaloian, edo ez dakit zertan. Ez, bertsolaritzan lehiaren kontzeptua beste bada. Ze gauza guztien gainetik talde lana behar da, bertsotan ondo egiteko. Noski bai, ofizio bat ezin duzu egin besteak txarto egiten hori da. bat. Besteari zorratzera baldin bazoaz, ez da ondo aterako. Eta gertatu zaizue. Gertatzen da batzutan besteari zorratzea baita nahi gabe ere, ze gu azkenean mugitzen gara nahi degunaren eta aldegunaren arteko eremuan. Beti ez duzu esaten nahi dezuna, o ez zera iristen behar bezala esatera, edo ezintasunetik ere kantatzen duzu. Eta igual bidea izten duzu gai batean, ezta? Eta igual putada egiten diozu ondokoari. Bai. Eta zuei... Konstienteki ez, behintzat, klaro. Eta sentitu ez zuei indizuetela noizoik putadaren bat. Nik ez dakit. Jonek bai. Bai, baina nahi gabe pentsatzen dut dela. Noizbait nahi gabe bai, egin dizio. Zerbait esan eta ez duzu erantzun gaiari ezakit zer esan orain, baina hori... Baina, bide bat moztu bera ere duzu. txapelketan dago, eta berak ere txartu egin dezake nahi gabe, orduan ez dut. Adibidez, bertsolarien artean, baina ikusleen artean, zuei gertatu zaizue, bertso mitiko hori, ez? Zuek, txistuka, ikusleak txistuka edo... Txistuka, noiz bait Zaukitea. protesta batzuk entzun ditut. Botatakoa, igual, matxismoa zeolako, ez da, edo olako gauzatzuk Ez? nabaritu Ze izan ditut, bertso baina munduan bestela ere- ez da ohikoa hori, dagoen bertsorik famatuenetariko bat, eta norena da, hori? Salvadorrena. Zuek txistu egiten gasue, eta... Maite zaituztet oraindik. Hori, bai. Bai, hori pentsa, ez da, jendea nahi zuen beste bat zailkatzea. Claro. Ez, Baina Ez hor Salvador. zegoen giroa eta gaur egon dagoen giroa ez dut uste konparagarriak direnik. Ez. Lehendabiziain leku maskulino kompetitibo horrelako leku bat zen ez dut uste. Baina gaur seguru egun. egon diela plaza zailak, ez? Zein da eukido zuen plazarik zaiena? Ikusleari dagokionez. a ber, ni gure perfilagaitik, Gipuzkoako zona askotan kantatzea urtetan kostatu zaigu. Ze gu ez ginen, gure euskera, ez zen beraiek ohituta zeuden bertxokera eta euskera, eta zen euskera jatorra esango genuke, ez zen plastikozko euskera bat izan da. Eta gure referentzia kulturalak, zinematik, o liburutatik, edo rock and rolletik, edo beste ideologia batzutatik, karo, badaude zona batzuk, ez zegoela olako entzulerik. Eta ez zituena konpartitzen zure referentziak ere, ez zituena gulertzen, zure humorea ere. Eta hori zaila izan dago, ez? Claro, hori da oso gogorra da hori. Hor, Gipuzkoan Goierrin leku askotan kantatzeko, edo, hor onartua izateko, denbora asko behar izan da. Eta zuk izaro goratzen ez duelako plaza zailen bat da. Nik uste dut gaur egun oraindik abestu ditudan plaza gehienetan bazegoela lan bat bertsozale elkartetik eta horrelako gauzak antolatzen dituzten lekuetatik gazteak babesteko eta sare bat izateko beti azpian jausteko kasuan, adibidez BBK sariketa baten edo eskolartekoan edo plazara ekimenetan eta ikastolatik plazara ere egiten da, klaseetan ume txikiekin eta naiz eta jauzi edo naiz eta noizbait bai egon naizen egoera baten, ez dakit zer esan, blokeatu naiz, uste dut beti egon dela sare bat azpitik, orduan gaur oraindik ez dut bizi izan horrela plazarik txar bezala, gogoratzen da nik bai behar bada nire burua ikusi dudan plaza bat, gaur ezara ibili, gaur ezen zure eguna, gaur, baina inoiz ez dut sentitu publikoaren gandik.